Herritarrek eman dute beraien botoa eta 2018ko San Juan jaiek badute kartela. Online eta kulturetxean bertan emandako boto kopurua 1211koa izan da. 371 boto jaso ondoren, Xabier Isasti eta Irune Elizegiren erraldoia kartelak iragarriko ditu San Juanak. Pozik agertu dira landutako proiektuarekin. Oso pozik, ze gainea bigarren urtea daia irabazte deula eta oso pozik, ze Tolosako San Juanak azkenen, ikusgarrik dira eta kartela eta nahiko garrantzitsua da, ez da, beste lehiaketa bat bezala. Ikurri izaten da, ez? Hoi da, bai, diseinatzaientzat behintzat bai. Lehengo urten eskopeterua eman genion garrantzia kartelian eta urten pentsatu genuen erraldoiak nola Japon eraman bertzituen horren inguruan itia kartela. Orduan bi erraldoi garrantzitsuenako esanguratsuenak hartu genitun eta gero Tolosako ikurrakin kartel hau atea zitzaigun. Kartel honek irabazi du, baina gehiago izan dituzu, ez, lehiaketa honetan? Bai, lehiaketa honetan aurkeztu genitun hau, eta beste bat formatua, itxura pixkat antzekoa zen, bakarrik jarri genitula erraldoiak eta burua hundik argazki modun, baina azkenen ilustrazioak irabazi du. Bai, lan bat beti aldau betu, ez? Inoiz ez da perfektu izango, baina egia esan bastante gustora gelditu gina lanakin. Eta gero finalistatea eta gero ere bai jendeak eukizun reakzioakin eta oso gustora, ikuste genuen gustatu zela kartela, orduan azkenako horrekin ja oso gustora. Urrengo urtean, 3. aldiz irabaziko duzu edo? Bueno, ja ez dakigu, gu behintzat saiatuko gea, seguru aski aurkeztuko gehala, ze gustatzen zaigu, seitun etortzen zaigu ideien bat, orduan gu aurkeztuko gea, gero ja ikusiko ze gertatzean.